tesiaren garapena da neurri batean, ba, bilaketa bat, ez? Saiatu naiz edo, bueno, egin unean, saiatzen ari nintzen bilatzen, transmisioa ulertzeko eta definitzeko, ba, bueno, hori, zerbait egokia, ez? Batez ere ikusten dulako, garai hartan, edo, bueno, ni hasi nintzenean tesiaren inguruan, ba, 1987an edo, ordura arte egindako lanak ziren alde batetik oso kuantitibistak, ba, gehien bat zala, bueno, pues, inkesten bitartez saiatzen ziren ikusten, bueno, pues, familia euskaldunetan, ba, nola transmititzen izan euskara, zenbait transmititzen zuten, zeintzuk ez, familia mistoetan, ba, hori ama euskalduna zanean, edo aita euskalduna zanean, ba, zenbat transmititzen zen, ikuspegi kuantitibista hori zen nagusiki zegoena, edo beste aletikan zegoena zen definizio bat oso lotuta ba, testu inguru zehatz bati. Gehienetan ziren definizio eta ikerketak ba, hori herri txikietan egindakoak, komunitate oso euskaldunetan, eta hori oso, bueno, ba, zigual baserritar kutsu batekin, ez? Ba, alako komunitateak txikiak, oso euskaldunetan, eta ni bilatzen nuen zerbait ezberdina behar nuelako Lasartereko kasua aztertzeko, ez? Ordun, bueno, ni planteatzen dudana da, ordura arte pixka bat, nola bai definizioa zala, bueno, ba, oso lineala, bilatzen zen, bueno, ba, zer daukagu, kasu honetan hizkuntza, eta nola bai zer pasatu dugu, zer transmititu dugu, eta zenbat transmititu dugu. Ordun zentzorretan zen ikuspegi bat oso lineala, ez? Ba, ikustea prozesuan, ba, iraganatik aurrea, zenbat gelditu zaigun, nola bai esateko, ez? Eta nik ikusten duen hor faltazala beste zerbait. Zen ikusten dut, transmisioa ez dela bakarrik, bueno, ba, ni daukat zerbait, eta pasatzen dut, baizik hor tartean aldaketak sortzen dira. Nire baitan, pertsona bezala, gertuko komunitatean, orokorrean, gizartean, eta aldaketa horiek ez zeudela nolabai jasota definizio horretan. Niretzako, importantena, hain zuzen hori zen, aldaketa horiek ere txertatzea. Definizio horretan, aldaketak, batzutan dik esaten den jauziak, zen, bueno, ba, biografia batean, pertsona, bizitza baten pertsonan, oza, pertsona baten bizitzan aldaketa daude, jauzia daude, baina baitaren maila kolektiboan. Eta nik ikusten nuen, Lasartereko kasua olertzeko, aldaketa horiek, jauzi horiek ere aztertu behar genitula. Zen ikusten da, bueno, Lasarterean, ba, euskara jundan galtzen, baina gero momentu batean, bueno, iristen da bizkat, irabazten, ez? Horren hor, galdera badago, eta ni interesen zitzaidan zen, galera horretan, prozesu horretan ze aldaketak gertatu dira berriro prozesu berri bat martxan jartzeko. Eta horren hori, aztertu ezakegu hori, maila individualean, nik egin dut, elkarrizketa batzuen bitartez, baina baita ere maila kolektiboan, ez? Bueno, ba, gu Lasartereak gara. Eta gure herrian, hori dela 25 urte, erdera, gaztelera nagusi izan kalian. Aurrek bai, euskaraz ikasten zuten, batzuk ereduan, beste batzuk ereduan, euskara gehiagokin, gutxiagokin, eskoletan, baina kaleko giroa erdalduna zen, erabat, eta egia esan, euskaraz hitz egiteko gunerik ere, zegoen asko, pentsa, orduan, Mendizalde elkarteetan eta dantzari taldeetan eta barretan ere, erdaraz egiten zen. Beraz, gu elkartu ginen laguntalde bat, eta tartean gu ginen, eta pentsatu geno. Zerbait egin behar dugu, euskara kaleratetzeko. Eta kaleratetzea ez gain, aukera emateko, euskalduna garen hoi, euskara mintzatzeko. Eta hasi ginen gauzak egiten. Eta tartean gu, hasi ginen lagun kuadrilla bat, ba, Olentzeroa prestatzen. Eta horrela, urtiak eta urtiak. Behin pentsatu genuen, Olentzero hori ongietorri alai bat ematea. Horregatik, jatzi ginen, paioso bezala, eta egun bateko gauza, poliki-poliki bihurtu zen ohitura, eta ofizioa. Guazi ginen, euskaraz, alaitasunez. Euskara eta alaitasuna, batu nahian. Dena dalako, dena, politagoa dalako, alaitasunez eta maitasunez egiten denean. Baina poliki-poliki konturatu ginen, aurrean genituen laurra, gurasoa, eta unolaz eginean hasian, arrautza buskatzen da, sarta ginekin eta lako gauzak egiten, esan, kontxo, bizitza osoa ez du pasako ba arrautza buskatzen.
Eta hori, esan genuen, zergatik ez dugu hitz egiten egunero bizitzen ditugun gauzetaz. Eta goizeko ordu txikitan buzoiatik berri hartuta, berria irakurrita hori ikusten ditugun gauzetaz, eta kalean bizitzen ditugunaz, eta. Horrela poliki-poliki, hasi ginen, ba, naturalen kontuak, familiarenak, maitasunarenak, etorkinenak, kultur ezberdintasunenak, gaixotasunaren gaia, eta gai ezberdinak, ba, alaitasunez lantzen, eta horrela, euskeraz, alai, eta ikasiz, eta partekatuz, eman eta jaso egiten dugu. Bihotza, burua, eskua, sentitu, pentsatu, egin, elkarrekin.